Oain dela hiru urte lehenengo urratxo bat eman genuen Eskozia eta Kataluniako prozesua gaztertzen ikuspegi sozioekonomikotik, eta azken bola honetan batez ere urriaren bataren ondoren ikusi genuen pilpileko gaia zela eta monografikoa egitea merezizula. UEU gainera eskaintzen digu multidisiplinarra egitea, eta horregatik nahi izan dugu ikuspegi zabal ematea hainbat ildotik begiratuta. Errepublika mundua beste modu batera eraikitzeko aukera bada, ez? Alde batetik zalantzan jartzen da monarkia bera ere, gero baloren aldetik ere ba, feminismoa oso garrantzitsua da, kooperatibismoa ere indartu nahi da, hizkuntzaren auzira hor dago, eta bestelako Europa bat eraikitzeko asmoa, ez da kasualitatea Eskozian eta Katalunian batera ematen direla bi prozesuak. Arrazoi asko daude, guk hasiera baten historia aztertu nahi dugu, gero sentimendu, nortasun sentimenduak edo identitatea, diru kontuak ere tartean dira, balantza fiskalak, hau da, Kataluniak zenba jartzen duen da zenba jasotzen duen, eta guzti horren batuketa bat izango litzake, ez? Bere garaien estatutu proposamen bat egon zen, hori atzerak agotasun Madrilek, eta orduan duintasun kontu bateatik, minuzte katalanak gutxietxiek sentitu izan diela eta horreatik ba, sortu da. Bueno, izenburuak berak dioenez, goizeko saioan saiatu izan gera zergatiak aztertzen, historia, ikuspegi filosofikotik, nortasun kontuak, ekonomiak bera nola funtzionatzen duen, legedi aldetik ere nola dauden gauzak, eta hartxaldeko saioan gehiago izango litzake zertarako, hau da, ez da, estatua sortzea akats berberak errepikatzeko, bizik eta gauzak beste modu batera egiteko, eta zentzu hortan, feminismo eta kooperatibismoa uste dugu bizutabe garrantzitsu dela, eta alderdi katalanisten hauteskunde programetan gainera espresuki agertzen dena. Bueno, sorte izan dugu filosofiako sailburua Jose Sormendiren inguruko tesi, doktorutza tesi bat idazten ari dela, eta ordan berak lotu du bere pentsamendu eta kultura eta nazio eta estatuaren arteko burua uste guzti horiek Kataluniako egoerarekin lotzeko. Bueno, horri mainguru formatu eman nahi dugu eta ekarri txugu bi aditu hortan, gainera esperientzia praktikoak izan dituztenak bai kooperatibak lantzen Katalunian eta baita ikuspegi feminista batetik. Eta uste dugu hori ba, bestelako arkitektura sozial bat eraikitzen lagundu dezakeen gaiak direla. Bueno, kooperatibismoa hemen berez aspaldiko kontua da. Katalunian ere badago, baina nidakian ez behintzat jatorri oso bestelako izan zen, ez? Beraiek anarkismotik eta gehiago daukate, baina ekonomia sozialak izan dezaken pixua ba, garrantzi hartzen ari da. Feminismotik uste antzerako urratsak ematen ari garela. Hemen ere badira horren inguruan adituak eta hemen batzuk gainera dauzkagu gurekin, eta paraleloan doazen mugimenduak dira, eta aurten zate baterako martxoaren 8ko mugimenduak edo ikusi direnak, eta munduan zehar ematen ari direnak, ba, olatu baten gainean igotzen ari garenako, ez? Bueno, hori betiko zalantza da, ez? Ni uste herri bakoitza diferentea dela, eta bakoitza bilatu beharko lukela bere bidea. Egia dena da, batera ematen ari dira hiru prozesuak, bai Eskozia, Katalunia eta Euskal Herrikoa, eta orain dela asko gainera, ba, bueno, Bilbon egin zituzten topaketa batzutan aipatu zen sinkronizazioaren kontzeptua. Hau da, pentsa, Eskozia, Katalunia eta Euskal Herriko biztanlegoa batu ezkero 15 milioi europar gehala. Eta 15 milioi europar ezin egonean baldin bagaude, eta gauza beste modu bat egin ditugu, uste ahots indartsua izan dezakegula. Bakoitza beraldetik junda, indarrak sakabanatzen ditugu, eta herri txikiak gara, ezte baterako, oain migrazioaren problematika sortzen ari dela, ba, hiru herrialde hauek, migratzaileak ekartzearen aldekoak gara, eta beste herrialde batzuk, adibidez, Inglaterrak eta ateak izten ari dira, ez orduan, bestelako Europa baten mila gabiltzen. Bueno, nik uste belaunaldi aldaketa bat ematen ari dela. Sarritan aipatzen zaigu, legeak eta aldaezinak direla, da bera, gu gaztea ginen ere insumisioaren fenomenoa egortzegoen, ez? Hain Frantzian berriz ere soldaduzka behiru berreskuratu inbar dutela, ez? Eta ni baikorra naiz alde hortatik, ikusten dudalako, ba, ez direla kasualidadeak gertatzen ari gauza guzti hauek, eta gero egia da interes asko daudela Europan, zainet, enpresa hundiak eta multinazionalak eta oligopolioak eta nahi dugun guztia, baina oinarrian baloreak eta printzipioak daude, eta horrean nire uste balore demokratikoak Europaren baitan asko zere pisu handiago eduki beharko lukete, eta lehenago edo beranduago honek bere bidea hartuko du eta modu nire uste baketsuan, baina aurrera egin dezaken proiektu bat dela. Eta atzetik ere beste datu daudela, Belgikan bertan ere, toskazu flamenkoak eta baloiak, eta bueno, Korsikan ere hizkuntzaren arazo daukate Frantziarekin, beraz
Europar asko gaude, egoera oso zailean, eta gauzak beste modu batera egiteko asmotan. Denetarik, batzuk ikasleak ziren, apunte asko hartzen, da, bueno, gaztei nabaritzen zaie, beste batzuk irakasleak, gero beste batzuk, unibertsitateko irakasleak ebai. Nik zuete amaboz lagun inguru elkartu ehala, eta bakoitza perspektiba diferente batekin, orduan oso aberazgarria zentzortan multidisiplinartasun kontuagatik. Historiaren garrantzia, ez? Harritan esaten digute, bueno, iragana hor da gola hori izin den aldatu, egia da izin den aldatu, baina iraganak ekartza zaitu egon dira nio, orduan, etorkizena erokin egon emedu jakin berrezun nundik zatozen, ez? Eta orduan, orduan, etor, ekarpen interesgarria dena. Bueno, Meritxell Serret, bera zientzia politikotan lizentziatua da, aurreko generalitatean nekazaritza zailburu izan zen, eta gero, bueno, erbestera alde egin behar izan zuen, momentu honetan Bruselan dago. Generaldetik urritu zitzaion emakumezko izateak ere beste perspektiba bat ematen ziola, da feminismoarekin lotura handiagoa. Une honetan gainera, uste dugu generalitatean ordezkari izendatu dutela, Europako Batasunaren aurrean. Uste dugu, berak emango dugu perspektiba bat, ordu erdi batez edo nola ikusten duen, da gero katalanez noski, ez dugu bat bateko itzulpenik egingo, eta bueno, gu aleinduko era esaten duen guztia ulertzen, eta gero aukera emango dugu partaidei galderak egiteko euskeraz, eta bueno, Danielek lagunduko dugu itzulpenekin, eta berak katalanez erantzun alizateko. Ez? Eta esperientzia berri bada, egia esan Skype bidez, eta bueno, atzerrian, eta bueno, kostata azkeneko momentu arte zegoen oso ziur aurrera ingo zuen dela ez, baina gorko izan egin dugu frogak eta ondo atera dira, eta berak ilusio handia zeukan gainera, bueno, berataz gogoratu izanaz, komunikazio guztia zaitu izan gara katalanez idazten, naiz eta laguntzakin izan da hori eskertu du, eta barkamen eskatu euskaraz ez dakielako, baina bueno, hori ez dugu eskatuko ez. Eta oso jatorra da beratratuan eta erreferentziak eman zizkiguten, Martxelo Tonen diren bitartez lortu genuen kontaktua, eta bai, ba, bostegi espektatiba handiekin.